Bueno, ditudan oroitzapen guztiak dira oso goxuek eta politxek, ezta? Erregien erregaluera zenik ez daka dutaren hori, etxian beti basakio baten bizi naiz eta bizi nintzen gazte demoran. Eta beti etxe ingurua txukundu, zaldiak arazorik ez izateko, gero aitza etortzen zenean lanetik Sigman egiten zuen lan, eta etortzen zenean beti kontatzen zegoen historia. Altzonan ikusi ditut, baino zaldi bat errenka dator, eta holako egon ezina sortzen ziguna, ez dakit ailegatuko dira, nire beti ailegatzen ziren, noski. Eta oroitzapenak oso gonak, eta euskat, oso ez. Eta karta joku edo itxezen duen Gabon hasiera edo itxezen duen? Guk gehiago izan geha kantariak. Guk Gabonetan betidanik kriston kantu saio egiten ditugu. Afaldu baino hasten geha kantuan, hiruro kantu, eta hortan kuñoduak ere asko laguntzen didate, saliak dialako, eta nik gitarra jotzen dut, eta gure kantu saioak igual ez dira hirurukoak edo. Hor errepasatzen ditugu kantu, Lagoa, Lete Bertsundi eta Gabon kantuak ere bai. Eta beti daude kantu mitikoak ere bai, askotan gogoratzen dut, hainbesten artean kantu bat izateko nabarmentzeko ez da azken dantza Pantxo eta Priorena eta hor beti egiten zuen duoa nire aitasenak eta nire kuñado batekin eta kriston espektazio bat ezagara berze nolako duoa egiten dizuten ez. Eta politxe esaten zen, eta gaur egun urtero katatzen da kantu hori ere bai, ez. Eta badau kanturen bat orduango rekordak hartzen dizuna berezik? Ez nitzateke ondo horreituko guztiz, baina bai aurduko kantuak Gabon, Gabon zeta, errezabaleta, eta ez tegitzela garitzen den, baina hori kantatzen duen. Horrelako berrezkoetu da horretatzen, horrelako kantuek ez, bestela olentzea eta betikoak, baina gaur egun hor daude ere.